Maiatzak bat, beste behin ere langile klasea kalera atera da sindikatu bakoitzaren konbokatoriekin bat egitera. Así, así, un paso atrás. Bueno, maiatzaren lehenean gure ustez nortasun ikurrak adierazteko momentua bada eta gu adierazten dugu argi eta garbi independentistak garela, ez muga berriak ezarri nahi ditugulako. Alderantziz, kapitalak ezartzen nahi den mugak ezabatu nahi ditugulako. Gu nahi ditugu mugak kendu errefuxiatuak gure herrira etorri ahal izateko. Horregatik ere bagara independentistak, bestetik bagara sozialistak buruz eta bihotzez. Buruz, badakigulako kapitalismoarekin hondamendira goazela, hondamendi ekologikoa, kulturala eta soziala. Eta bihotzez, badakigulako ezin dugulako onartu 62 pertsonek izatea 3.600 milioi pertsonek bezainbesteko aberastasuna. Eta hori da gaur egun gertatzen ari dena. Eta azkenik, feministak ere deklaratzen dugu gure burua. Izan ere, ez da posible herri librerik, emakumeak libre eta eskubide guztiak bermatuta ez badaude. Aquí decidimos. ¿Qué razones tenemos otro año más para salir a la calle un 1 de mayo? Bueno, socialmente nos hablan de cambio político, nos hablan de cambio en leyes, nos hablan del famoso artículo 41 que nos oprime a todos y realmente nadie hace nada, nadie se mueve un dedo. Precarietatea, emakumeen bazterketak, langabezia, orduan arrazoiak egunerokoa dira eta oso potentea gainera. Eta beste hori gerota lan kaskarrago daude, oso murritza daude soldata aldetik da dena, bin bitarten beste batzuk aberesten ari dira. Lucha obrera! Kontra el paro! Lucha obrera! Iak badu zer esan, momentu honetan eta kalean, inoiz baino prekaritatea handiagoa dugu, eta garbi dago hori dela horrengo honetan eta hori borrokatzea dugun lehenengo erronka, ezta? Izan ere, ba, gure eguneroko bizitzan prekaritatea hau ba, bete-betean eta ikusten dugu, nola jotzen duen, eta bereziki ba, bueno, hor baditugu kanpotik etorritako pertsona horiek laguntza eske ba, etorri direnak eta bueno, pues, akuilu hori ba, behar bezala egin beharrean zenurako prekaritatean eta ba, ez dakit ditugun eta gure inguruan, ez da? Horre kezka asko dauzakula eta kezka horiek bueno, baitere publiko ekin nahi ditugu. Besteak beste prekarietatearen arazoa jarri nahi dugu mai gainean. Prekarietatea eta sortzen ari diren prekarietate forma berriak. Batez beste estatalizazioa ditzen dugun hori. Nola baitere horre azaltzen dena da Nafarroan ez digutela utziko eta bueno, ez digutela uzten berez, orain ja negoziatzen hemen konbenioak eta bueno, nola baitere gure aldarrikapen horietariko bat hori da, ez negoziatzea hemen Nafarroan. Eta hirugarrena da politika sozial baten falta. Nik uste dut hemen Nafarroan egun pairatzen duguna nik uste dut bai sektore askotatik, osasungintzatik, irakaskuntzatik eta bar, nik uste dut aldaketa sozial baten beharra dagoela.